Gaur La Sindikatuak ekimen simboliko bat burutu hemen Gasteizen, lan osasuneza eta prekaritatea salatzeko. Izan ere, gaur hemen batuta daude, alde batetik lehendakaria, Gasteizko alkatea, Arabako Aldun Nagusia, SEAko burua eta besteak beste ere Gasteizen enpresa handienetako ordezkari batzuk. Eta beraien helburua izango da Jaurlaritzaren azken marketing produktua aurkeztea, Industria 4.0 deiturikoa. Guk argi daukagu, Industria 4.0 baino, hobe lukela deitu, propaganda 4, Industria 0, edo are gehiago, prekarietatea 4, lan osasuna 0. Izan ere, bakarrik 2017ko datuak ikusita, badira dagoeneko 53 langile eraiak, iaia astero bat, industria sektorean 18 izan dira dagoeneko, eta lehenengo 6 hilabetean soilik, iaia 23.000 lan istripu baino gehiago erregistratuak izan dira zenbaki ofizialen arabera. Esaten dugu zenbaki ofizialen arabera, guk argi daukagulako ere, hauek ez direla benetazko zenbakiak. Tartean, hemen dauden enpresetako batzuk tartean, trikimailu ugari erabiltzen dituztelako benetako zenbakia eskutatu ahal izateko. Eta beraz, esan bezala, argi dugu zenbaki hau are gehiago dela. Zenbako ikusita, guk bai Jaurlaritzari eta baita patronari exigitzen diegu propaganda gutxiago eta benetan, hau, sarraski hau gelituko duen neurriak eta politikak aplikatu ditzatela. Izan ere, hau ez da kasualitatea. Hau, istripu eta heriotza guzti hauek ez dira bat-bateko zerbait, hauek estrukturalak dira. Lanaren prekarizazioa eta lanaren kalitate eskasaren ondorio baino ez dira. Patronalak langileen osasuna erabiltzen du aberasteko, nola ez, Jaurlaritzaren oniritziz. Erantzuleak guztiak, bai zuzenen, bai zeharkakoak, seinalatzen jarraituko dugu. Uste dugulako badela garaia bizitza erdigunean jarriko duen eredu sozial bat erekitzen hasteko. Beraz, prekarietateari ez. Es el preludio de lo que algunos anuncian como otoño caliente aquí en Euskadi, que no tiene nada que ver con la realidad ni de Araba, ni de Vizcaya, ni de Guipúzcoa, de Euskadi. En todo caso, bueno, pues hay que asumir también estas situaciones. Udazken koloreta landen lurrinak zeharkatu